duela ja denbora bat eta Tabakaleratik jaso genuen hala daiteko asmo bat edo ideia bat halako tramankulu estenategin buduko bat egiteko mugikorra sustatzeko auzoan elkarte eta eragileen artean kultur ekimenak, ez? Eta elkarren artean halako tramankulu bat eraikitzeko ideia edo jaso genuen Tabakaleratik. Orduan Tabakalerako hezkuntza arlokoek etorri ziren hemen egiako auzo batzarrera ideia hori aurkeztera, proposatzera eta guztion artean nolabait eraikitzera. Eta bilera batzuren ondoren prozesua hasi zen, diseinua edo prestatzen joan ginen eta azkenean eraikitze edo montaje fasean gaude orain. Tramankulu honen ezaugarri bat da edozein tokitan jarri daiteken oholtza edo estenategi bat dela eta modu errexean gainera. Alegia, normalean ekintza kulturalak edo bestelako ekitaldiak egiten ez diren tokietan egin daitekeela. Orduan, ezaugarri hori kontutan hartutan ikustu dut jendea animatuko dela edo behintzat alegin hori egin beharko genuke sustatzeko elkarteek, norbanakoek edo nahi dunak halako ekitaldi bat edo diapositiba emanaldi bat, ez dakit, olerkiak, kantaldi bat, edozein ekitaldi egin ahal izateko auzoko edozein eremutan, ez, aldala. Eta mugikorra izanik, ikustu dut hori albidetzen duela, eta ez betiko tokietan edo, ez. Esan behar da auzoan badagoela halako elkarte edo koordinadora bat nun auzoko eragile edo elkarte desberdinak elkartzen diren eta badaukagu gure artean nolabaiteko harreman bat hori batetik eta bestetik hau kudeatzeko edo erabiltzeko horretan gaude orain eta egin beharko da nolabaiteko araudi bat edo azaldu zen modutan erabili alde nau, nork eskatu alde zakeen, eta batez ere sustatu egin beharko da. Jendeari jakinarazi hau dagoela, zen modutan erabili daiteken, eta pixkat tramankulua guztiona egin, ez batzuna batzik guztiona, eta ardu norberarena dala sentitzen badu jendeak nik ustut zainduko dula, eta pixkat azkenean importantena nik ustut sustatzea, erabilera. Eta hori gure eskure badago, eta koordinadora edo auzoko elkarte ezberdin artean hori landu egin beharko dugu. Nik uste dute aholkua asko izan dugula eta egondala horra atzetik desente kontrolatzen zuen jendea eta diseinuan lan asko egin duen jendea eta asko pentsatu duena nola izan behar duen edo nola montatu behar zen eta nik uste dut hori alde horretatik errezkun dala. Naiz eta lana izan den, hiru egun hauetan nahiko intensoa izan da, baina nik uste dut nahiko txukun jundala dena eta azkenan emaitza oso ona dala.